esan daikegu hemen dauzen obrak munduan dauzen erreprodukzioetatik onenak direla. Eta asko dire lehenengo berreginak. Artelanak gehien bat arte klasikoa izango da, gure koliziñoaren erakusketa eleiza honetan, Maria Bihotzaren eleizan, dekoguna izango da erakusgai 120a. Gure koliziñoa zati bateko hemen eta beste zati bateko gu Mirasol Kontiaren egoitzan. Bilboko Berregine Museoa erabaki zeuenean ona etortea, esan izan kasualitatea, izan zan kasu honetan Bilboko Udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiak inguru honegaitik apostu bat egiten belako, ez? Apostu argia eta gainera ba hemen artelanak erakustiaz aparte antolatuten dire beste ekitaldi batzuk, ez? Eta ekitaldi hoietan danerik dekogu, dekoguz elkarteak, inguruko elkarteak, Bilboko elkarteak eta batez be mugimendu sozialak, ez? Honetan aldi baterako erakusketa bideko guz, lehenengo erakusketa mitobiziak, akropolia mitobiziak, hau urriaren 23an antolatu egin zan, aurkeztu egin zan, eta bueno, aste santura arte egongo da ikusgai, eta lehenengo solairuan kokatuta dekogu, ez? Honegaz gure duguna erakutsi da akropolia Partenoia eta Atenea baino gehiago dala, ez? Askok bakarrik fundatzen dabe edo sustatzen dabe Atenaz, Partenoia eta Ateneagaz, eta guk gure duguna da erakutsi askoz be gehiago dala. Gero bigarren solairuan dekogun erakusketa da batez be gabonaldireko erakusketa, Bilbo zubi. Hemen dekoguzenak dire 19 maketa. 19 maketa horiek Jaime Laitak inekuak dire, paper matxen inekuak eta erakusten dozkuna da 1300 eta 1902 arte egin ziren zubien erreprodukzioak, Orduan ba oso polita, oso ikusgaia da eta pentsetan dugu gainera ba Gabonakaz lotuta eta Bilboko hiriagaz lotuta dago esela honek zubiak. Beste museo batzukaz, Itxas Museoa, Euskal Museoa eta hemen San Francisco kalean dagoen esposaketa espogelagaz antolatu egin dugu erakusketa eta konferentzien edo hitzaldien ziklo batzuk, Orduan apurbet esposaketa hau da beste hiru hoiekaz egiten den esposaketa konjuntua, Gabonatarako ekitaldi bereziak antolatu dugu eta bueno, abenduaren 15ean komentatu dugu, lehengo elkarteakaz, inguruko elkarteakaz lan egiten dugu eta hemen museoan trueke azoka hartuko dugu, gure barnean. Gero 22an dekogu antzerki ikusgai berezi bat, hori da 3 urtetik 10 urte bitarteko umeantzat. Eta da antzerki berezia, hemen jokatzen da umean imaginazioagaz, baina kontuan hartute be zein dan errealitatea, abenduaren 26, 27 eta 28an dekoguz gure tailerrak. 3 tailer dire, egun bakoitzan tematika berezia da eta tematika lehenengo gunean da aldi baterako esposaketarena, akropolia mitobiziak eta hor tetradrakmak egingo da bez,
Tetradagman reproduzioak gominolan eta txokolatean, solan ikasiko da bezbe bai matematikaki izlango erlazio matematikoak dauzen eta erabiliko da bez beste moneta batzuk, ez? Eta ikusiko da bez zein dan gure aldi baterako erakusketa hori, ez? Akropolia mitobiziak. Bigarren egunerako dekogun esposaketa, dekogun zubi-zubi, Bilbo zubi-zubi esposaketagaz batera, beste tailer bat antolatute, orduen egingo da bez zubitxoak eraikiko dabez, pintzak eta hotzak eta erabiliz, lango materialak erabiliz, eta ikusiko dabe noski Bilboko hiriko zubien zelango aldaketak egon diren, eta zelango ereduak erabiltzen ziren Bilboko alde biek batzeko, ez? Hirugarren egunerako egiten duguna da deitu dotzegu tailerrari Samotrasiako zapatilak, zergaitik, bueno, pues erakutsiko dotziegu zelan benetan diseinatzerakoan, markak diseinatzerakoan askok erabiltzen daben irudia izan daitekela greziar jainkotxoenak, ez? Kasu honetan Nike zapatillak, esate baterako, nondik dator, ba, Nike, Samotrasiako garaipenetik dator, irudia. Orduen, ikasiko dabe diseinatzen, baina greko jainkoak irudi moduen erabiliz. Urtarrila bian dekogu ipuinkuntalaria, kasu honetan egiten dabena da Bilboko zubiz-zubiz loturiko ipuinkontaketa bat. Eta hurrengo gunean, hiruan bebai, dekogu zirku tailer bat. Orduen hor, imaginazioa, zirko eta magia nazten dugu hemen museoan, eta oso ikusgai polite izaten da, ez? Eta ja, azkenengo ekintza moduan eta berezia beti eskaintzen da museoan bertan kontzertu bat, ez? Eta kasu honetan, Iban Ferreiro eskainiko dozku kontzertu hori. Urtarrilak lauan, arrastiko dugu, haue aldiko 9etan, 10 € gaitik, eta hemen berton, 200 pertsonantzako aforoa dekon Bilboko Berreginen Museoan, San Francisco 14an. Berreginen museotik Alondiga Bilbaora egingo dugu salto, izan ere gabonetara begira umeentzako tailer bereziak antolatu dituzte bertan. Gabon arte ekimenaren bidez 5 eta 12 urte bitarteko aurren artean sorkuntza sustatu nahi du espazio honek. Tailer parte hartzaile hauek 5 ataletan bereizi dituzte. Artea eta teknologia tailerrean 3D impresioaren prozesua landuko dute umeek eta eranskailu digitalak egiten ikasiko dute. Musika eta ikusentzunezkoak tailerrean light painting teknika ezagutzeko aukera izango dute. Bideo sorkuntza tailerrean aurrak bideo instalazio batean murgilduko dira eta dantza garaikidea tailerrean aldiz jolas ritmikoak eta koreografiak egingo dituzte. Eta bukatzeko arkitektura tailerrean modulu eta material birziklatuen bitartez hiri baten maketa eraikiko dute.